zenbat aldiz joan zara erreminta kaxara zerbaiten bila eta ez zegoen bere tokian. Eta nork hartu duen galdetuzkero, ziur ez dela inor izan. Usurbilgo lanbide eskolan ez zaie horrelakorik gertatzen. Izan ere, mekanika laborategi honetan biltegi adimendun bat instalatu dute. 2000 erreminta gordetzen dituzte hemen, 150 pertsonentzat erabilgarri. Gauza bakoitza bere lekuan egotea ezinbestekoa da guztien lana errazteko. Aieronta astean 6 ordu etortzea, gure piezak eta egitea. Gehien bat erabiltzitugun piezak tornuan izatea ISO 2 edo ISO 6 eta zentratzeko barautza. Julen gaur tornuan ari da pieza bat mekanizatzen. Erreminta bat behar duenean biltegira jotzen du. Sarreran bere identifikazio txartela detektagailuaren aurrean kokatu behar du. Sistemak biltegira sartu dela jaso dezan. Horrena detektatzigu guri sartu aurretik zinean. Artze dugu erreminta eta erreminta bakoitza dauka txipoa. Txip horrekin gero ateratzen gian garaian detektatzigu zinean zer erreminta ateratzen dezun, eta ja badaki almazenak zek erabili duen erreminta hori. Bai txartelek, bai erremintek, RFID txipak dituzte. Hau da, irrati frekuentzia bidez komunikatzen dira datu basearekin. Irrati frekuentzia bidezko identifikazioa teknologia ezaguna da. Dendetan, produktuen alarmak jartzeko erabiltzen da. Autobideetako bidesariak ordaintzeko ere balio du. Eta etxeko maskotari txipa jartzen diogunean, RFID etiketa bat txertatzen ari gara gure datuekin. Enpresa handiek aspalditik baliatzen dute teknologia hori biltegiak automatizatzeko. Produktuen trazabilitatea bermatzeko oso baliagarria da. Funtzionamendua simplea da. RFID etiketak itxatxita daraman objektuaren datuak gordetzen ditu. Datu horiekin irrati frekuentzia seinale bat sortzen du, eta irakurgailu batek seinale hori digitalizatzen du software batek prozesatu dezan. Baina kontuz, RFID etiketa metalarekin bilduzkero, seinalea ez da irakurgailura iritsiko. Biltegi adimendun bat diseinatzea ez da lan makala, erreminta bakoitza identifikatu eta besteetatik bereiziko duen tag edo RFID etiketa itxasteko, irtenbide ezberdinak pentsatu behar izan dituzte irakasleek. Berde antzeko hauek, bentaja dauketena da irudia jartzeko aukera daukatela, oso ondo irakurtzen dituzte, gero dazkagu beste batzuk, ba, geoke nolabait integratu behar izan ditugunak, kate batzutan eta abar eta utilaje guzti hau egin behar izan dugu burnitik anies egiteko. Beste batzuk egin ditugu, ba, erabilpena omen ezin da txiparikan jarri, orduan ba, ateratzeko garaian ematen ditugu honela, gero patrikan erabiliko genduke, eta gero itzultzeko garaian ostera bere txiparekin itzuliko genduke bere lekuraz. Kasu honetan, Julenek badaki non dagoen behar duen mikrometroa, baina gertaliteke ikasle berri batek ez jakitea eskatu zaion erreminta nolakoa den edo non gordetzen duten. Tableta honetan bilaketa eginez gero, pantailan ikus dezake zein lekutan dagoen edo nork daukan. Zer gertatzen da erreminta bat bere lekutik falta denean? Posible dugu jakin nork egin duen azken mugimendua erremintorrena, sistema informatikoak abantaila hori dauka, ez. Orduan guk jakin genezake momentun, minutun, segundun nor izan den bere argazkia, ze taldetakoa den da dena, ez. Normalean ez dugu lan hori egiten, baina bueno, gertatu leke kasuren bat, ba bueno, ba beti estrabiatu dabilena erremintak eta beti gabiltzatzetika.
Kamera hauek gainera biltegian gertatzen den guztia grabatzen dute. Azken mugimendu horren eguna eta ordua jakinezkero, irudiotan ikus daiteke nor izan den tresna lekuz kanpo utzi duena. Irakasleek diotenez, oraindik ez dute horraino iritsi beharrik izan. Ikasleak ari dira euren lan tresnen ardura hartzen. Normalean nahiko responsable gea hortan, hartzen duen pieza setxun boltatze deu, bukatzean, eta igual noizean bainaztu izan zegu piezaren bat sartzeko, eta hor du nurrengo egunen esategu irakasleak, aizu hau aztu zaizu baina. Biltegi adimenduna urtengo ikasturtean jarri dute martxan, lehen barra kodeen bidez identifikatzen zituzten erremintak, eta ikasleek txandaka egin behar izaten zituzten biltegi zain lanak. Gertatzen denean hasieran lan asko zeukatela, klasean bukaeran ebai erreminta gehienak hasieran eskatzen dut eta itzultzeko garaian eta tarte bat egoten zen hor, ba pixkat hemen aspertuta sentitzen zena, ez? Orduan, kasu honetan hau self-service bat bestela da, ez? Sartzen da hartzen duzu eta martxatzen zara, orduan alde hortatik kriston hobekuntza. Biltegi berriaren proiektua teknikan aurkeztu zuten, lanbide heziketari aplikatutako ikerketa eta berrikuntzako zentroan. Haiek arduratuko dira eskola honetan garatutako ezagutzak, interesa izan dezaketen ikastetxe eta enpresei helarazteaz. Proiektu hau hautatzearen arrazoia, RFID teknologiak etorkizuneko industrian izango duen garrantzia da. Naiz eta RFID teknologiak bat denbora da eman ja martxan, gehien bat biltegi kontrolako erabilia izan da. Baina orain bogan dagoen industria, 4.0 industrian, komunikazioak oso garrantzitsuak dira. RFID teknologiak posible egiten du lehen komunikatzen ezien elementuak, prozesuko elementuak orain komunikatzea. Adibidez, piezak edo, prozesuan dauzen piezak komunikatzea makinekin. Tailerreko jarduna amaitzen ari da. Etxera joan baino lehen, erabilitako erremintak bere lekura bueltatzeko ordua iritsi da. Ezer despistatu etzaiela ziurtatzeko, kontsultarako ekipo hau daukate ikasleek. Txartela gerturatu eta haien ardurapean dauden tresnen zerrenda agertzen zaie. Baita erreminta bakoitza non gorde behar duten ere. Hortaz aparte izan leike baita ere, aurkitzea erreminta bat kanpoan dagoela, beste mati aztu zaiona, eta konsultatu dezakegu norena den hori, eta esateko, baizu, aztintzeiko sartzea, eta... Irailaz geroztik, 35.000 mugimendu erregistratu ditu biltegi honek, eta oraingoz, ez zaie ezer galdu, sistemak funtzionatzen duen seinale.